2 urte daramatza Durangok gaztetxe gabe. Duela 2 urte bota gintuzten Zorginolatik eta gerora, kaletik gaztetxera izenpean jarraitu dugu Durangar gazteon problematikak borrokatzen. Gaztetxaren aldeko borrokari eman diogu zentraltasun berezia. Besteak beste San Fausto jaietan inoizko gazte egunik jentetsuena antolatu genuen. Eguneko ekintzen erdigunean gaztetxearen beharrezkotasuna izan zuena. 100 gaztek aldarrikatu zuten Durangok gaztetxea behar duela. Durangoko gazteon bizimodua gero eta ilunagoa da, itogarriagoa. Ez daukagu doako kirol eskaintzarik. Doako aisialdiaz gozatzeko aukera murritzak dauzkagu. Gure egonezin artistikoak aurrera eramateko baliabiderik gabe gaude. Gero eta aukera gutxiago ditugu emantzipatzeko. Eta ez hori bakarrik. Panorama gero eta beltzago honetan, politika instituzionalarekiko desatxikimendu orokortu bat ari da ematen. Despolitizaziorako joera handia dagoen bitartean, mezu erreakzionarioak bidea egiten dabiltza jente askoren artean. Ideia matxistek, arrazistek, klasistek, gero eta pisu handiago dute Durangoko kaleetan. Horri guztiari irtenbidea emateko asanblada lanean ari da. Beste aisialdi eredu bat bultzatuz, doako kirol ekimenak eskainiz eta despolitizazioa borrokatzeko, politika egiteko espazio seguruak sortuz, besteak beste. Udalak bete ezin dezakeen utxunea betetzen du asanbladak Durangon. Zorginolatik botagintuztenean, zuetariko askok promesa faltzuz bete zenuten ahoa. Esaterako alkate Andreak, 2022an, prentsari egindako adierazpen batzuetan gazte asanbladarekin negoziazio mahai bat sortzeko beharra azpimarratu zuen. Zorginolaren erausketaren atarian, asanbladaren jarduna aurrera eramateko kondizio egokiak edukiko zituen espazio baten alde agertu zen orduan. Honako hau esaten zuen alkateak 2022an oposizioan zela. Solicitamos a los responsables municipales del Ayuntamiento de Durango que se reúnan cuanto antes con los portavoces de Zorgiñola y les ofrezcan una alternativa para habilitar un espacio municipal en el que puedan seguir con sus actividades, una vez se derriben las actuales instalaciones de Fundifes en Tavira. Udalaren jarrera ordea ez da inondik adierazpen hauetan esandakora gerturatzen. Gaztetxearen aldeko borrokaren dimentsioa ikusita, udalak Durangar gazteon interesen alde borrokatzen duen asanblada etengabe oztopatu eta erasotu du. Propaganda politikoa egiteagatik asanbladakideak identifikatuz eta isunak jarriz. Egitarauak presentzia polizialaren bidez oztopatuz. Eta azkena, batzeko geneukan espazio bakarra inolako abisurik eman gabe itxi egin digute. Gure jarduna kaletik egitera behartuz eta geneukan material guztia galduz. Azken eraso honen aurrean, gogor salatu nahi dugu udalaren jarrera. Argi dago, Durangon gaztetxerik ez egotearen erantzunez zuzenak zaretela. Nun geratu dira 2022ko adierazpen horiek? Nun geratu da espazio bat lortzeko zuen konpromisoa, zeinak gure funtzioak betetzeko baldintzak izango dituen? Bere momentuan adierazi zenuten bezala, ordua heldu da negoziazio mahai bat hasteko. Asanbladaren kontrolpekoa izango den eta udalaren interbentziorik izango ez duen espazio bat lortzeko negoziazio mahai bat. Utzi asanblada erasotzeari eta eman erantzun bat zuen herriko gazteen exigentziei. Eskerrik asko, denotzan da honetan, alkateak dauka gero erantzuteko ahalmena eta gustatuko litzaidake aprobetxatzea hemen zaudetela esateko, bai horrela dela, nire adierazpenak izan ziren 2022koak eta jarraitzen dut bardin sinisten orduan esandakoa. Hau da argi daukagu, gazteak eduki behar dozu ezela, zuen espazioak eta abar. Orduan gainera, alegin bat egin nuen zuekin batzartzeko, baina ez nuen lortu, ez dakit lortutako e-mail bat Zorginolaren izenean, EAJ-tik bideratu gendun e-mail bat, baina azken duen erantzunik jaso, orain duela gutxi lortu gendun e-mail bat, kontakturako, harremanetarako e-mail bat, eta atzo bertan lortu nuen kontaktatzea, eta gaur bertan erantzun doztezue, eta datorren astelenean geldituta gagoz batzartzeko. Bai eskertuko nuke, ze egia da,
ez dugula izan aukerarik bez zuekin egoteko, ez dugu jaso inolako batzarrezka erarik, ez ezer guk hainbat eta hainbat eragilerekin batzartzen gara, astero hainbat batzar eukiten doguz, eta eskatzen diguten edozeineri, herritar, eragile eta abar, beti emoten deutziagu aukera hitz egiteko, eta saiatzen gara adostasunetara heltzeko. Kasu honetan, egia da erribindikatzen dozuena, guk ulertzen dugula, baina bestalde batetik bebai guk bermatu behar dugula segurtasuna beti. Eta hor, gertatu dana da, erabiltzen zen duela gure udalearen eraikin publiko bat, ez dagoela momentu honetan oso egoera honean segurtasuna bermatzeko. Hori dala eta bere garaian erabaki izan, han zeuden kolektiboa nolabait adibidez Geube elkartea bertatik irtetzea eta beste leku seguruago bat ematea, eta horregatik eta ikusi zalako erabilera etzala bat ere egokia edo seguroa erabili, azkenean erabaki behar izan zen, iztea, segurtasunagatik. Edozein kasutan ni postenaz, etortzeaz, eta postenaz bebai aukera eukiko dugulako, astelenean lasaiago hitz egiteko guzti honetaz, eta seguru nago denborarekin konponbidea aurkituko dugula. Eskerrik asko.